Eta gaur ere, ba, obrara bertara joan diren herritarrek jasandako tratua. Joan dira, normala dan bezala, ezustean, batean ikusi dutelako, beren etxetako irteera oztopatuta, undira jakitera ze gertatzen den, nola dan, etzaile inolako informaziorik eman, eta hori gutxi ez, eta gainera, ba, udaltzainen jazarpena, Donostiako udaltzainen jazarpena jasan behar izan dute. Beraz, beste puntu bat gehiago, nola ari gehan ozitzen, asteako obra horrek ekarriko dizkigun kalteak.